egia esanez, ezin dizut ziurtatu zergatik izan den hoi, baina baita ere gelditu behar gea pasaden urtean odolemaileak eta odolemaile berriak haunditu dira, zenbakiak. Izan dugu urte batzuk pixkat jaitsi diela, ez dakit zergatik egia esanez, baina, buelta eman diogu, pasaden urtean emaitza onak izan ditugu, eta horrekin gelditu berria. Eta azkenean, gazteekin egin behar deguna da beraien gana joatea. Batzutan, odolemaileak izaten direnak eta ja ohitura hori dazkatenak beraiek etortzen dira gure gana, baina nik uste gazteekin beraien gana joan behar gehala, beraiek ardura hori hartzeko. Nik esango dizut, Espainia osoan momentu honetan gainera denok izan ditugu arazo hauek, gehienak izan dira, beti gabonak pasa ondoren, eta naiz eta urtarreian katarro pila bat daudela, gripea eta hori eta nabaritzen da, jaitxia hori. Baina orokorrean izan da, Europan ere jaisten nahi da odolematea. Zorionez, larrialdiak izaten ditugunean ez dira hain larriak. Jaisten dira errezerbak, baina oso gogorrak izango bazinen, azkenian ospitalean arazo handiak izango zuten, eta okerrena izango zen sendagileak erabakitzea, ea nork jaso dezaken odola edo ez. Egia esanez, odola jasotzea guztion ardura dela, edo guztion eskubidea barkatu, dela, baina ere nik pentsatzen dut guztion ardura izango zala odola ematea, odola jaso nahi baldin badegu. Noiz behin behar baldin badegu arazoiek ez egoteko. Ia denok eman dezakegu odola. 18 urte izan behar ditugu, 50 kilo pisatzea eta osasunez ondo egotea. Horrekin nahikoa da odola ematea. Gero gure medikukin edo gure sendagileak odolemaileari osasun galdeketa bat egiten dio, eta iaia gehienak eman dezakete. Batzuk igual gaixotasun bat izan duten, edo eta hoi ezin dio usten odola ematea, baina ez gaixoengatik, beraiengatik baizik. Odola hori Galdakaora juten da. Galdakaon transfusio zentrua dago, eta han jasotzen dute Euskal Herriko odol guztia. Bai jasotzen dute eta bai handik banatzen dute Euskal Herriko ospitale guztietara. Gure odola, gertatzen dana, odola ematen degunean, ateratzen dugu odola, eta bai hiru tuboak gure odola aztertzeko, jakin behar dugu atera degun odola ondo egon behar den, beste gaixoei transfunditzeko. Eta orduan, odola, poltsan dagona, juten da alde batetik, zatitzen den tokira, ze gure odolatik 3 osagai atera dezakegu, esan dugu bezala, globulo gorria, plaketa eta plasma. Eta han, zatitzen dute eman dugun odola, zentrifuga batean sartzen dute, izaten da, labadora bezala, bai? Sartzen duguan, eta egiten du zentrifugazioa, eta 3 osagai ateratzen ditu. Eta 3 osagai bakoitza leku ezberdinetara joten dira. Globulo gorriak hotzean mantendu behar ditugu, 4 graduko temperatura mantentzen da, eta han egoten da banatu arte. Gero, plaketak, plasma izoztuta mantentzen da, industriara bidaltzen ez dena, esan dizut, botika lortzeko industriara bidali behar ditugu, beraiek prozesu berezi batzuetan ateratzen dute botika horiek, eta beste plasma transfunditu behar dana izoztuta mantentzen da. Eta urtean gutxi gora bera irauten du. 40 gradu zero azpitiko temperatura mantentzen da. Eta plaketak, adibidez, 23 gradutan mantentzen dira, baina 5 egunean irauten dira. Horregatik beti izaten dugu egunero odola jaso behar dugu plaketak izateko eta plaketak lortzeko, ze azkenean 5 egun oso gutxi dira. Eta gero beste aldetik, atera ditugun tuboak juten dira laborategira. Eta analitika batzuk egiten dizkiote, ze analitika horiek egindak egon behar dira, odola hori transfunditzeko. Orduan, aztertzen da orokorrean hepatitis B, hepatitis C, IESA, sifilisa, gero antigorputzak bai aztertzen dira, eta gero eta gehiago bidaiatzen dugun, azkenean gaixotasun batzuk ere aztertzen dituzte, txagas, paludismo, lako gaixotasunak beste tokietan izaten dira, baina gero eta gehiago bidaiatzen dugun, azkenean hori ere aztertu behar da. Eta gero, ospitaleak deitzen dutenean,
banatzen da, Galdakaotik banatzen da ospital guztietara. Ideia bat egiteko, plasma da gure gorputzan dagoen likido. Eta plasman barruan daude globulo gorriak, plaketak, globulo zuriak, han daude. Orduan, guk plasma hontan, baiz eta globulo gorriak, plaketak, globulo zuriak, proteinak, esan dizun bezala, daude, eta egiten duguna da, plasma hortatik ateratzen dugunean, gu plasma hori erabili dezakegu. Erredura handietan, adibidez, erredurak handiak dazkatenak likidoa behar dute bere eunak sendatzeko. Eta gero daude, adibidez, gure beharrak ateratzen dugun plasmatik ospitalera eramateko betetzen ditugu. Baina gero daude, plasmatik lortzen ditugun botikak, proteina horiek, botikak egiteko, gelditzen gea 150an beharrak asetzeko. Jendea plasma batera etortzen denean, ezagutzen da odola ematen duen bezala, baina gertatzen dena da, makina hori ateratzen du 150 zentilitro odola, zentrifugatzen du, bapatian, zentrifugatzen du, alde batetik plasma hartzen du, eta gelditzen den odola berriro sartzen dio emaileari. Orduan, prozesua izaten da pixkan luzeagoa, odola eman baino gehiago, 40 minutukoa, gutxi gora bera, eta hartzen ditugu ia 700 mililitro plasma ateraketa batekin. Orduan, pixkan luzeagoa da, ziklikoa da, orduan, jasotzen dugu plasma, baina odola berriro bueltatzen diogu emaileari. Adibidez, lortzen dugu immunoglobulinak, globulinak, koagulazio faktoreak. Adibidez, koagulazio faktoreak erabiltzen dira gaixotasun hemofilia, gaixotasuna, koagulazio faktoreak behar ditu. Orduan, gaixo horiek denbora guztian tratamendu hori behar dute. Orduan, plasmatik bakarrik lortu dezakegu. Ateratze batetara juten gea plasma makinarekin, adibidez arrasaten, eta jendea ikusten du, odola ematea juten bat, ikusten dut ezaten du, baina hori zer da? Esplikatzen diogu zertako da eta jendea animatzen da plasma emateko. Gertatzen dena da, nola prozesua luzeagoa den, azkenean hitzorduarekin jun behar dute olako gauzak egiteko. Baina jendea animatzen da plasma ematea.